bajerak, lokalak, etxabeak, zuloak azken finean. Aurten itxi egin badizkigute ere, halako lekuetan gaude eroso. Hitz egiteko lasai, kanpoko epai eta zaratetatik libre. Konspiratzeko, konpartitzeko, eragiteko, txokoetan, baina ozen, entzun gaitzaten hor kanpoan ere. Han ez zuazu bizkar naiz, ongi etorri zulora. Ireki Twitter, Instagram, Tinder, TikTok, nahi duzuna. Jaso duzu mezu deserosorik azken asteetan? Zenbat irain, zenbat komentario lizun, zenbat aldiz epaitu dute igo duzun mezu edo argazkia zukala eskatu gabe. Apustu egingo nuke. Sareak erabiltzen badituzu eta gizon normatiboa ez bazara, badakizu zertaz ari naizen. Horixe gaur erantzuten saiatuko garen galdera sorta. Zenbateraino da arrotza sareetako plaza emakume gazteontzat? Zenbat indarkeria jasotzen dugu? Eta nola baldintzatzen gaitu horrek? Eta nola egin diezaiokegu aurre? Maialen, Irati, Marina, kaixo eta eskerrik asko zulora hurbiltzearren. Sare sozialak, indarkeria, emakumeak, gazteak, egia da indarkeria matxista askoz zabalduago dagoen, esango dugu testu inguru bat dela, baina sare sozialak badira, ez? Agian zerbait berriagoa, eta igual ez dakit horrek Maialen suposatzen duen gure belaunaldiarentzat beste erronka bat, edo erronka propio moduan bizi beharrote dugun hori? Nik uste dut, belaunaldi bakoitzak badekola komunikatzeko kanal bat, badeko zerronka berriek, borroka molde barriek, iruditegi barri bet, eta sare sozialak bai uste dut, direla herramienta edo espazio bat, bereziki gure belaunaldia zeharkatzen duena. Sistemaren violentzia guztiak eta egitura guztiak erreproduzitzen dire espazio guztietan eta sareetan bebai. Orden, bada violentzia bat, ni ustez espresuki gure belaunaldiko jenteak bizi deuena. Eta horregaitik, bada gure belaunaldien ardura bat edo hausnartzea horren inguruen eta jakitea zelan erantzun, hor dauzen problematikei, nire ustez. Emakumez ari ginen, edo behintzat emakumeotatik hasi gara, baina ala ere agian bada, ez? Beste identitate zapaldu batzuk, LGTBI pertsonek adibidez esango dugun, bizi duten problematika bat. Claro, baietz, saretan erreproduzitzen diren violentzia danetan, LGTBIQ kolektibo osoa dau totalmente periferian. Neskoi, identidade ez binarioei, transei, marikei, boierei, eta peina guzti horrengan bebai erreproduzitzen da eta gorpuzten da guk pairatzen dugun violentzia bebai, ez? Marina, esaterako zu oso aktiboa zara Twitterren, ez? Eta badaramaztazu urte batzuk dagoeneko Twitterren, ez dakit iruditzen zaizun aldatu den egoera indarkeria edo orain garen kontzienteago? Nire kasuan uste dut indarkeria beti egon dela, ez? Maialenek esaten zuen bezala, indarkeria gauzatzen da gizartaren esparru guztietan, eta azkenean sare sozialak dira beste esparru bat, ez? Orduan, gauza batzuk, indarkeria batzuk, emakumeok jasaten ditugunak, LGTBI kolektiboak jasaten ditugunak, razializatuta dauden pertsonek jasaten dituztenak, muturrera eramaten dira, ez? Ze jendeak uste du dakala, askatasun guztia nahi duna esateko, eta ez dakala konsekuentziarik edo ez dakala ondoriorik, eta hor, areagotzen dela. Eta nik uste dut indarkeria hori beti egon dela, baina behintzat emakumeok feminismoari esker azken urteotan aurrera pauso izugarriak eman ditugulako, geroz eta kontzienteago gehala, eta geroz eta gehiago salatzen dugula jasaten dugun indarkeria. Egia da baitaren nik uste dut sare soziala baduela bere parte ona, eta parte ona da aktivismo kontun, body positive kontuan, ez? Adidez, zuleno, gure edabekin, 15 urte gintunen daola, zu telebistan ikusten zentu modelo argalak, guapak, ezakitze, erreferentzi danak, zean patriarkatuen erreferentzi bat. Eta oain, sare sozial batzutan ikuste dutzu, ateatzen dela jendea, ez dutela edertasun kanon horiek betetzen, oziala patriarkatuak esateon bezala, eta alare ateatzen die, botere batekin, ez? Eta nire ustez hori bai oso positiboa da. Bai, eta horri lotuta ere, mitu sortu zenetik, nik uste dut Euskal Herri mailan ere lortu degula, behintzat Twitter edo Instagram bilakatzea, naiz eta esparru agresiboak izan batzuetan, ez? Lortu dugu ere guk geuk gure babesa elkarri ematea. Eta solidaridadea ematea, bai. Neskak sartu gara zulora eta zuzenean heldu diogu gaiari, baina ez dizuet edateko ezer eskaini ez dakit nahi ote duzuen zerbait. Venga.
musika egiten ere divina zaude. Tori, zuentzako, 2 kilo gutxiago. Aipatutako fotopolla modukoak dira, ez? Argazki horiek dira agian adibide nabarmen bat. Kainakaik salatu zuen duela ez asko, duela hilabete batzuk Zurine Hidalgok ere salatu du, baina pentsatzen jarrita zer dago horren atzean, ez? Hori egiten duen pertsonak, hori egiten duen gizonak zer bilatzen du horrelako irudi bat bidalita? Askotan gertaleike, adibidez, ezakit, imaginau, emakume bat, ondo sentitzala behakin, o sare sozialetan parte hartzeona, o zer gauza, eta hor ikusten du, igual, emakumeek botere bat daukela, ez? Eta botere horrei eraso egiteko modu bat da, inkomodo sentiaraztea, ez? Tardun, bakoitza bere dinamika izango du, ez? Pues, igual, fotopolla bat hori zuzenen, besteko badare punti bat asko, igual ez jalain zuzenak, baino badue jarrera bat, tipo biktimista bezala egiteko bezala, eta ezakit manipulatzeko, jendea gaizki sentiarazteko, eta hola. Orduan ikuste dela botere kontua, ez? Emakumeak gehiago zapaltzeko, emakumeak gaizki sentiarazteko, eta hola. Nik ezagit, ez da, gogo eta horretara iristen diren, ez? Baina benetan zalantzan jartzen dudana da, ea gizonen batek uste duen, bere zakilaren argazki bat bidalita neska bati, emakume bati, famatua izan edo ez izan, benetan zerbait lortuko duela pertsona horrekin. Zer gertatzen da, baliatzen direla persona zaurgarrietaz, persona batutaz dakienak ez debilila konteko, baina, bueno, kainakai kontan deuenean, nire behin pasau jaten kontauna benean, tarantzune danean, kuarriako argazki bat, gait nabi kaka gainean. Ez da bilako espero jende horrek kontetea, eta espero bilako eurek jokatzea hemendik, eta emakumeak hemendik. Baina, karo, funtsean hor dagoena da, hori nik dominatzen zaitut, nik erabakitzen dut noiz, nola eta norekin. Eta zauz nire menpe, nire ustez horre prozetzen dena da, hori botere harreman bat, harreman sexualen arloan. Eta gainera segurenik egia izango da ere, hori egiten duten gizonek arazo bat izango dutela beraien autoestimarekin eta beraien segurtasunarekin, ez? Azkenean, autoafirmatzeko edo nik botere gehiago daukadala ikusarazteko behar hori izango dute. Igual hori bai ulertuko dute gure izebek eta gure amek eta gure amamek edo errazagoa da bintzat, ez? Funtsari helduta. Hasi gara pixka bate bizipenetatik eta Marina uste dut baduzula kontatzeko edo kontatu nahi duzula, ez? Maskararena. Uste dut horrela aipatuta dagoeneko baduzula heldulekua. Bai, niri gertatu zitzaidan duela hilabete desente, musuko bat erosi nuela, eta selfie bat igo nuela Twitterrera. Eta hortik egun batzutara, tipo batek, ezagutzen ez duen tipo batek, idatzi zidan pribatutik, esateko, kalean ikusi nindula, eta oso ondo geratzen zitzaidala musukoa, ez? Eta, klaro, flipatu nun ze, nik ez zaitut ezagutzen. Zergatik idatzi behar didazu pribatutik, bat, ez? Bi, ze helbururekin idazten didazu? Benetan guapa deitzeko, desero sentirazten didazu. Beldurra izan behar dut. Ze urrengoa izango da hurbilduko zaizkidala, eta edo jarraituko diatetxera, edo jakingo duten unbizena izen. Horrelako, iritsi da momentu bat, nik nire buruari horrelako galderak egin dizkio dan, ez? Eta seguru sentitu nahi dugu, esparru guztietan, eta kalean are gehiago. Irati, igual, hor Marinak aipatzen zuenaren aritik, ez? Batzotan egon litekeela emakume ongan alako kulpa sentimentu bat, edo emozio hori egon litekeela, ez dakit noizbait sentitu otezaren errudun edo. Pues, batzutan, dependen lehentzunan konbertsazioa jartzen zen, igual, zakarra izana, ez den nahi pertsona bat gaizko izten ditzat, eta gaiztaten dut. Nintzeatik izan behar dut, jarrera empatiko bat, bestak erasotzen nahi balen badikte. Nintzeatik izan behar beti maja, gaixua, ni erasotzen nahi diatela. Jartzen die, posturteko umeatetzela kriston pataletakin, beramak ezolako txoko krispiak edosi, bueno, pues igual. Eta, hola, pues, esate, tampoco eres tan guapa, eta holako komentariok egiten. Eta azkenen beti, beti mutilak o gixajok, eta emakumeek gaizkindeunak, erba daukeunak, ezakitze, beti kulpa gutzakoa, beti. Neri gertatu zitzaidan behin bai, hasi nintzen pertsona, motil batekin izketan, nire lanari buruz, eta bapatean botazidan horrelakoren bat edo bikotekida dakazu edo
Horrela, ja, galdera pertsonal bat, ez? Eta, klaro, ez nion erantzun. Eta gero berriz itzuli izan orduan lan kontuetara. Eta orduan erantzun nion. Eta berriz hasi ginen izketan, esan nuen, bueno, Marina, ez zaitez ez gaizki pentsatu tal, eta berriz botazian beste galdera pertsonal bat, ez nion erantzun, eta batean, sekulakoak botazizkidan. Eta ni, baina eske, gu hasi ginen izketan gauza batengatik. Ulertu behar dezu ere, agian beste zentzuan nik ez dudala zurekin hitz egin nahi. Da jente bat, esatortzuna modu natural, sano eta zaindu baten ligatzea oso ondo dauela eta kalabaza jasotzea bebai, baina gero, zuzarela gero, momentu horretan, aldi mardana deseroso dauelako, ez? Eta argun zintasunagaz, bebai, de hecho askotan ni bebai pentsa bizando, hostia, eske igual nik, igual esan dozo zerberak interpretauela bestera batera, igual, bai, majísimo, eta igual bihotzaren emotikonak interpretatu deu zerbait, a ber, osea, kontua hor errepikatzen dela gauza bat, normalean hori tendebinak gizonak direla eta holan zaiten gara neska direna. Orduen, hemen dagoena da faktore sozial bat, osea, ez da gaurela neskak, osea, ez, hemen dagoena da errepikatzen ez dakit, generoaren baitan eraikidan zerbait, nik uste dut. Azkenen, claro, guezigea gizarte baten, eta gizarte horrek beti fokoa edo errua emakumetan jarrio. Orduan, zu azkenen emozionalki barrenatuten duzu. Eta igual ez da kontzirte hortaz, o igual beste pentsamendu bat daukezu, baina emozioan gehatzea. Eta adibide oso praktikoa da, violazio kontutan taula, zu igual kalen bakarretzare, gauen edo, eta igual gona batik juten zea, o eskoteakin, o igual zait, eta zu bazpare automatikoki, ez da pentsatu tendezun zerbait, automatikoki tendezun gona jetxiko dut, o eskota igoko dut, o olako hautzak, eta esaten duzu, baina nintzatu egiten dut, errua eana da, ez da nire errua. Orduan nik uste feminismoa oain landu duten dela modu kontziente baten, eta importantea da, baina landu behar da bai alderdi emozionala. Eta alderdi emozionala landu duten dugunen, orduan aldaketa bat egongoa. Aldaketa bat egongoa, landuko dugu batez ere gure autoestima, gure autokontzeptua, eta beste alderdi emozionala asko, eta orduan iritsikoa benetan aldaketa emakumeek izango dugu asko botere gehiago, eta ez ditugu olako gure pentsamendu eta emozioekin olako kontraesanak izango. Kaixo, Julen Portillo naiz eta hemen gaude Zulotikat. Saioan jorratzen ari garen gaia kalera ekarri dugu. Nik ez dakat asko esateko. Beraz, onena, galdetu eta entzun. Galdera bat iteko. Sare sozialak erabiltzen dituzu? Bai, erabiltzen ditugu. Bai, erabiltzen ditut, bai. Eta gizonan partetikan iruzkin dezerozuak jaso dituzu inoiz? Bai, gehien bat Instagramen taula, segun ze argazki mota igotzezun, bai. Bikini taula gehiago. Pare bat, bai. Bai, Instagrametik. Bai. Jasotze bait, ez dut ez da irikitzen, ez ezagun baten ez dut irikitzen, eta borra huite eta blokau. Inguruan jende asko irakurri eta entzun dakat jaso izan ditunak bai argazkiak, bai komentaioa. Igual, ez baldin mazak gorputzona, ez du nahi zurekin, olako ertera batzu bai. Bizitzan ez desu inoiz ikusi tipoi, eta derrepentian, apa, semos, eta ez diozu erantzuten, da hortikan bidegun eta berriz, hola, ez diozu erantzun behar, eta olako gauzak, eta azkenean blokear, eta venga. Behin eta berriz gauzak berdin, errepika hauta, hola, eta behin ja nazka eta pertsunea. Gehienetan izaten die, kuenta anonimotatik, gorputze buruzko komentariok eta olako gauzak, bastante nazkagarrik. Igual ez desu zautzen, beti hor reakzionatzen, beti insistitzen. Instagramen igon argazki bat bikini taula, eta igual normalia baino 200 like gehiago eta komentarioak, eta 18 pertsonak gordeta, eta ikustezu pertsona asko bihali dutela tola. Zure ustez gizonak ere bai jasotzitu olako dituzkinak? Baietz esango nuke, baina askoz kantitate gutxi neskakin emakumeekin konparatuta. Adibidez nien naiz atrebitzen olako komentarioak itea, eta hori, saiatzen ez, jende ez molestatzen. Nei inoiz, inorrek ez dit horren inguruan hitzein. Neskak bai, komentatu izan deu kuadrillan eta dena, baina mutil batek inoiz ez esan, ez dakizenek idatzi, tal. Ez. Badare, kasu aislatu beti oten die, baina ez da zerbait generala neskakin gertatzen den bezala. Honek ez du komentario gehiago beraz? Hausnarketa hauetara heltzeko batzuetan behar da, ez? Behar da, horrela badirudi beharrezkoa dela, baina askotan izaten dira atzean bizipen batzuk gero hausnarketa hauetara eramaten gaituztenak, eta Maialen, adibidez ez dakit, zuk horrelakoren bat bizi ostean aldatu ote duzun jarrera edo aldatu ote duzun sare sozialetan jokatzeko duzun modua?
Nire sortziat eta alka bat, ez? Tortinaten adibide bat da, hori, behin igonabela argazki bat ondartzan bikinian, ikusten nintzen guapisima eta ibinisima, eta nahikoen kriston gogoa igoteko, baina kortanaz, igoteko momentu horretan bai, kontrastau behar izen nabela eta jasore izen behar nabela ingurukoen onespen handi bat, alduntzeko eta venga, maialen, igo. Eta kuadriakoekin, inkluso mutil batzuk izer, igoko dute, ez tal, venga, igo naben. Eta lako den, esan, ez dakit nik DBH neguenean edo, orduen Instagrama irekita eramaten zan, eta bueno, nik Instagrama irekita negun, da repente ziatezen jarraitzaileak igotzen. Eta nik, hemen dago, kriston usain txarra. Igot argazki bat bikinien, jarraitzaile danak gizonak, zerbait abil gertatzen. Eta entera unintzen, zebiela kaptura bat rulatzen. Eta hostia, zor sentitzen zara, barriro errudun, ez, dinozu, joder, nik igo dut hau, eta nik eragin dut. Nik eragin dut, eure jarraitzean, nik eragin dut nire kaptura bat rulatzen ibiltzea, eta nik eragin dut ez neuen igo behar, eta ondorizatzen duzuna, nik ez dut bikinean argazkirik igo behar. Emakumea naizelako, eta nire gorputza sexualizatua dalako. Eta gara sortinate burruka bat dinotela, segaitik ez, horrein marotze kontra. Baina badakit, kontra egiten dututen ero, arrisku bat ekotela atzetik. Niretzat hor dago beste gako bat, eta da oraindik badaudela pertsonak uste dutenak erroduna zuzeala. Eta badaude emakumezkoak, badaude gizonezkoak, badaude gurasoak, badaude gure adineko jendea badago, esaten duzuna, bueno, igozazu, baino badakizu ze arrisku daukazun, ez? Neri esaten diazun bezala igozazu baina hori, ez kontu zibili, ez, esan zure lagunei, esan zure ezagunei, jarri zuk ere zure Instagramean, zure Twitterrean, aizue, emakumezkoen titiburuak naturalak dira. Emakume batek bikinean argazki bat igotzen dunean, ez diozu zertan ezer esan, hori jendeak ez du egiten, kritikatu bai, abixatu bai, baina gero ez ditu horrelako gauzak salatzen, ez, mundu guztiak, eta hor ere badak arazo bat. Eta aliatuak direnak uste degula, gero isilik beti. Ez, agian ez dute kontribuitzen horretara, ez dira horren parte, ez dute partekatzen, baina isilik gehatzen dira. Eskuritzate, hain naturala dan zerbait, batzuentzat hain naturala dana, guretzat bihurtzana konstantemente pentsatu beharreko zerbait, matxake bat, erabaki politiko bat, sama bat, publikazioak oitzero, hain filtroak bai sortu dana, ez? Maialen, ez ara kapaz igoteko argazki bat, indela zenbat ez igo argazki bat filtro barik. Ostras, maialen, eta zuzua zela hemen supersegurana ez dakizar landuta dekot, arazo bat ikozu, azten handi argazki ikusten, ez igo indela zenbat argazki bat filtro barik. Nik uste dut, arazo handia da hona baina filtro gabe argazkiak igotzen eta netzako dago bi arazo eta bat da, erlazionan eta dara baino, presio estetiko handie daola, geho eta geho, eta geho dago hipersexualizazio asko. Arazoa da, hipersexualizazioa saltzen nahi dela askatasun betzela. Baino, hipersexualizazioan atzen, gauza da, gorputza naturala dela. Eta hori hola da, eta ez dago problemaik. Baino, saltzen nahi da modu batea, nun pertsona batek azkenen, emakume batek, igotzen du argazki bat, baina ez du igotzen gorputza naturala bezala, igotzen du postura batekin, igotzen du argala balin bada, igotzen du pauta batzukin bezala. Eta hori saldu inda zerbait askea bezala. Eta normala da, eta ulertu iten dut, baina kontuatu gabe azkenen aitzea pentsatzen, ni askatasun itziten nahi naiz, boterea dauket ezakitze, eta horren atzen ez dago boterea, horren atzen validazioa dago. Eta netzako filtrona, iguala da, hipersexualizazioa, gauza da, gorputza normalizatu behar dena, eta batez ere emakumeen gorputza, baina normalizazioa da gorputz naturala. Hau da, emakume badaukeula estriak, badaukeula telulitis, badaukeula mila gauza, danak ez gehala argalak, danak ez gehaltzenak, danak mila gauza. Eta beste gauza da, emakume batek bere gorputzan argazki igotzea, baino azken baten edertasun kanonen sartzeko intentzioak. Gustura ari gara hizketan gaiari bueltaka, baina zulotik atera eta momentu batean belarriak adi-adi jarriko ditugu Estibaliz Linares ikerlariak bidali digulako bideo bat. Indarkeria matxistak sarean dituen formak ari da bera aztertzen, bota Linares.
Azken aldiotan ikusi egin dodana, eta baita ere kongresuetan eta tailerretan jasotzen ari dodana da, guk gazteon modun, eta neska gazteok, batez ere hainbat aplikazioen bitartez, ligatzeko aplikazioen bitartez, jasotzen ari gara hainbat erasoak, mezuak, argazkiak, nahi ez ditugunak, baina jasotzen ditugu eta neskaek izateagatik batez ere gure gorputzen aurka eta gure sexualitatearen aurka. Adibidez, Tinder eta Grindr eta horrelako aplikazioetan. Eta hortatik bai, eta nik uste dut partikularki interesgarriena dena da, guk jaso izan ditugu eta iraiki egin ditugu bestelako protekzio eta sare eta elkar arteko lana. Non ipini ditugu hainbat kodigo, non ipini ditugu hainbat mezu, non ipintzen ditugu hainbat argazki, guk ere gure protekzioa bilatzeko. Hala eta guztiz ere, kudeak eta hori zail samarra suertatzen zaigu zen, eta azken finean, zarean, eta mundu offlineen gertatzen den modun, oraindik ere matxismoa gertatzen da, eta hortatik, badirudik gure sorbaldetan eta gure emotxietan, eraman behar ditugu hori, zareak eraikitzeko erantzukizuna eta baite kodigo protekzio egoerak. Aipatu ditu Linaresek, pixkat ligatzeko aplikazioak edo Tinderre aipatu du eta ligatzeko klabe hori esango dugu mahai gainean jarri duela, nahiz eta lehen hasi zareten zerbait aipatzen, ligatzeko eremu bat izateak gatazkak areagotzen ditu, erasoak areagotzen ditu, nola aldatzen du klabea horrek? Nik uste areagotzen dula. Ez, azkenean zu testu inguru horretan ahulagoa zera, gauza bat erakusten ari zehalako, eta da jendea ezagutu nahi dezula. Nik uste, ligatzeko aplikazio bat egotea ez txarra iruditzen berez, ez? Ligatu nahi belmezu, beharki dago. Gauza nik uste, azkenen Tinderra bai, badela gauza, dela argazki bat igotzen duzu. Eta, karo, azkenen zuk argazki hori igotzen duzu norbaitei gustatzeko. Oain, berdina, hasten geha, presio estetikoa, eta batzitera emakumetan, ze kriston diferentzia ikustea, emakumek igotzen dituzten argazki eta giltzuanek igotzen dituzten, kriston diferentzia dago. Presio estetikoa, validazio beharra, eta hori dana. Eta askotan, gizonezkoek irudi baten bidez, sentitzen dute daukatela eskubidea zu epaitzeko. Eta nahi dutena esateko, ez? Guapa zara, itxusia zara, potola zara, argalegia zara, dena delakoa. Eta, barkatu, leheno esan dudan bezala tuterregin, ez zaizu gustatzen? Ez jarraitu. Berdina, ez zaizu gustatzen? Ez eman like, edo dena delakoa. Baina zergatik, bihurtu behar ditugu horrelako aplikazioak ere territorio hostil. Azken ligatzea bera bada territorio hostil emakumeontzako, desira bada territorio hostil. Ez da Tindera, desira, sexua, guzti hori da arrotza eta purbet zaur arriskutsua guretzako, ez? Eta hori sarean denean, zuek zein jokabide hartzen dituzue edo zein jarrera hartzen dituzue, ez dakit, eraso horiei aurre egiteko edo indarkeria jarrera horiei aurre egiteko, ze jokabide hartu izan dituzue? Ni jun naiz aldatzen. Izan nuen garai bat non saiatzen nintzen azaltzen beste gizonezkoari, sare sozial guztietan, ez? Aurrez aurre, barkatu, hau ez zait erosoa egiten ari, eta hau ez nahi. Baina iristen da momentu bat, non barkatu. Ze gizartetan bizizea, ez dakizu, feministak garela, aurrera pausoak eman ditugula, hau ez dugula nahi, tio. Sartzaitez zureko bazuloan berriz Platonekin eta nahi dezunarekin, eta eske ez, ni ez naiz irakaslea, ez naiz pedagogoa, iristen da momentu bat non nazkatzen nauen azalpenak eman behar izateak. Neresek pixkat aipatzen zuen horrez, elkartasunerako joera bat ere badagoela, edo sareak ere, sarean sortu direla sareak ere ez dakit irati, uste duzu badagoela joera bat emakume gaztek elkar babesteko sareetan? Nik uste generalen oain, sare sozialetan eta hola, azkenen, igual nagusiko geana, gaztego erakusten diogu, nola jokatu behar duten egoera batzuen aurren daula, eta nik uste generalen emakume arte nahiko solidaritate erakusten nahi gehala. Badau patroi bat, badau, ni ustez, feministongan ADN bat txertatu dela erabaki politiko bat hartu dugu, nahiz eta ondo ez jauzi, nahiz eta nire lagun minena esan, defendatuko zaitut, emakume moduen zapaldua zaren momentuan. Zapaldua erazatua edo jasarria zaren momentuan. Ez dut behar zu ezagutzea, ez dut behar zure bertxino bat egiaztatzea, ez, sinistuko zaitut eta babestuko zaitut. Erabaki bat hartu dotelako feminismoa murgilduna zenetik. Partekatu nahi dut, normalizatuta dagoen zerbait normalizateari
usteko, behingoz, ez? Eta horrela ikusten duzu, neri gertatu zitzaidan fotopoiarena, edo neri gertatu zitzaidan ezakitze iruzkin, edo musikoarena, edo ezakitzer, eta beste bat etortzen zaizu, beste neska bat etortzen zaizu, eta neri ere antzeko zerbait gertatu zitzaidan, eta nere ere, ez? Eta horrela azkenean, lor dezakegu, iratik esan duna, beste belaunaldi, edo gure belaunaldiak ere, ez? Baina, badatozenak ere, behingoz ikusteko, hau ez dago ondo, ez da normala, eta gizonak, mutilak, ez egin horrelakorik, ja aski da. Azkenen dia, egoera batzuk emakume asko bizi izan deunak, eta biziten deu, eta asunte da, igual, zuk uste manmetzu, bakarretzuri pasan zaitzula, igual, lotxa sentitzen dutzu, ez? Ezakit, aldezu pentsau, ezakit, fotopoia bat dialdu dit, baina eske ni argatzi bat igo dut, ezakit, ipurdia da, uste, ejemplo bat. Eta, karo, orduan zu sentitzen gaizki ez, karo, ondori bada, edo, baina orduan beste pertsonek kontatzen duenen, ezakit, neri hau pasau ziten, eta bestak esaten, neri hau, esaten zu, ez naiz bakarra, eta azkenen sortzen da solidaridade bat, eta sortzen da horri aurre egiteko borrokago bat duzela, ez? Eta azkenen errua behar jena da, ez gurea. Eta gu ez dugu lotxa izan behar, ez dugu errua sentutu behar, eta igual zait nola igotzen zu argazkia, igual zait egiten duzu, inoiz ez dago justifikauta mutil batek eraso egitea. Eta nire sentitza bai, zu gertatu diatzen eraso bat, ez da iratiri eraso bat. Eraso bat da, niri berasatu nauzu. Lema hori zitokan unaz, tokan atoaz, egia da. Ni minduta sentitzen hasi ikustetenan emakumeren bat eraso, esaretan jasarri dela, iraindua dela. Ez que mine moten duz eta kabreatzen naz, eta kabreatu behar gara. Azken baten gizartek ez bagitugu babesten, gu babestu behar gure arte. Eskerrik asko neskak, seguru lortu dugula hau ikusi duenari kontzientzia pixka bat astintzea. Sarea eremu arrotza da oraindik neska gazteontzat, baina gaurko gonbidatuekin ikusi dugu eremu hau ere borrokatzeko prest gaudela. Eta zuri gaur esandakoari zerbait gehitu nahi badiozu, bilagaitazu Instagram eta Twitterren. Hau hasi besterik ez da egin. 2 aste barru gehiago. Bitartean, zaindu.